Kaixo, nerea naiz eta oraingoan kimika ziri buruz hitz atorkizue. Lantegi honetan atomoaren inguruan hitz egingo dugu eta baita ere lotura atomikoei buruz. Zein elementu elkartzen diren, ba gure inguruko materia sortzeko nola elkartzen diren, bai, guzti hori. Orduan, e, laburpen bezala, ba, proposatzen dizuet eksperimentu txiki hau. Hemen lotura metalikoaren inguruan hitz egingo dugu. Non gatz berezi batekin zilarra lortzen saiatuko garen. Bale, horretarako, lehenengo egingo duguna da, oinarri bezala ura saio txikiontan hontan sartuko dugu. Bale. Hemen esan bezala zilarron e, zilarra gatzuntatik aterako dugu. Gatzunek dauzka zilarratomoak barruan eta saiatuko gea ateratzen. Baino zilarrori hori nunbait metatu behar da. Elementu bat behar du metatu izateko eta elementu hori kasu honetan ba kobrezko metalari txikitxo bat izango da. Badoa kobrea horra, eta orain bai, behin ja kobrea bertan dagoela, botako diogu gatza, gatza uretan sartzen denean, pixkanaka, pixkanaka, disolbatzen hasiko da, eta eta zilarra ateratzen gatzortatik, bere egituratik, eta kobrea daukanez, ba, kobrean itxasten eta metatzen hasiko da. Bizka gastuko dugu, baina prozesu honek denboratxo bat behar du eta hemen daukadia emaitza zuek ikusteko. Hemen odi honetan ikuste dute likido urdinska bat, likido hori ura da, hasiera mota degun urrori, eta kolore urdin hartu du, ba e, kobrea erdoildu egin delako urarekin. Eta hemen behian dagoen gauza grisori, hori zilarra da. Lortu dugu zilarrori hori e, gatzetik ateratzea eta kasu horretan ba kobre kobrezkoarian metatu egin da. Guzti hau eta askoz gehiago, hemen Eureka Zientzia Museoan, Laister arte.